inolvidable experiencia. También contamos con la presencia del coro de voces graves, garaizarko mahatsaldiak. Ezin dugu ahaztu, enbor bereko eskala garela, eta 10 urtez, zuzendari bera izan genuela, Jose Luis Etxebarria Goiri, txelu, osasun kontuak direla da, gaur ezin izango da gurekin bertan egon, eta horregatik, gure besarkadarik handiena, helarazi nahi diogu. Eskerrik asko, txelu. Eso.